Kastelerra hemen egin nahi duzu? Ba, Kastelerra hemen. Hemen? Kastelerra hemen alizan ezkio, ez pasuz inporta, eta bada beste bat eta gero, eta bada esenera. Ba, no, ongi da, ongi da. Ongi hiru hitz maldin mazadizu. Zaldu gentzun, Plaz. Plaza hau. Egon adi, erneago, motei, ator, ator, ator hona. Bai, inporta pasuz. Kasteler bat egin nahi duzu. Ah, Kasteler bat. Bai. Hemen? Bai. Kaskoa, 63a da, uste dut balioko izula. 63a. 63a, ozea, 63an jarri zean azkeneko zanek. Bueno, orduan gu gola. Ba, ez? Epizta bat egiteko, ekizele. Ez, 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 jarriko, jarriko, ez dara beko. Pero, ez izta bat, nien, eta gero, gu gola esango zuetek, kola eta horrega beste petek, eta turmaz. Iruro gehiagoa da, Marcelo. Ezkerra Republikana komunikak, ez dut, ez dut. Osea, Melchor Mauri nahi zango zen. Bai, ea. Hola, ez da? Si. A ver. Ondo, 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 ¡Jode! Con tu ¡Jode! ¡Va, vida! ¡Ahora! ¡Marcelo! ¡Joder! Señora, señora, señora. ¡Marcelo! ¡Marcelo! Erkia republicana, gofi, berti, eta berri, que txeketa, eta txista da herria. ¡Bigain! ¡Marcelo, da berria! ¡Marcelo, da berria! ¡Marcelo, o sea, pantumaka guztiak kogoten jarri diak! ¡Pantumaka! ¡Hemen, hemen da ona, partuka! ¡Ya! ¡Eto bai, jenta salbai! ¡Marcelo! ¡Jetxita, eta desedez, kontuz! ¡Bai, osundo! Bueno, hau, itzala hundiko gizona zara, pixu hundiko ere, bai, eh? Bai, bai, eskerak zuri eta, bueno, eskerik atzile. Eskerik asko, Marcelo Otamendi, pasa gau hon, aio! Eskerik asko. Bile esker, aio, Marcelo Otamendi!